Isolamenduaren laztanik gozoenak jasotzen, inor gutxik maitatutako goi lurretan. Artzaintzak urren zaunka urrunak, erreka jauzi hotxak, Aiona monen agurrak etxe ondotik pasatzean. Ilargi eta elurraren kabareta, letrei mortera sartu, atera bizerbeza orain, honelako gau bat ezkalterik ez ditek. Egiten da, atzerutz begiratu, aurrerakoan ari izateko. Isolamenduaren laztanik gozoenak jasotzen, inor gutxik maitatutako goi lurretan. Letrei mortera sartu, atera bizerbeza orain, honelako gau bat ezkalterik ez ditek. Egiten da